familia honen historia geratu itxan harrituta, harrituta, bazarelako elemento asko oso sinematografikoak alde guztietatik. Lehenengo frankistak bota zituzten etxetik, familia guztia, gero esilioa, zegoen ere Soinka tartian, bigarren esilioa Karakasera, gero bueltatu zian ditarunen kontra burruka egitera, zegoen musika, zegoen Txomin Letamendi trompetista zalako, zegoen espionajea, zegoen resistentzia ditaduraren kontra, zaren, baina, aparte kontraste askoko, bidaia, kontrastea, gauza asko, ez. Modu batero bestera nik etxean jaso euskararekiko begirunia eta superbibentzia behar hori, euskal komunidadea batuta, modu batero bestera aurre egiteko bide bakar bezala. Gauza asko ikusten dituen Karmelen, derrepente zeukala zentzua, nik nahi neban historia kontatzeko. Porque nik alderak iten notzan zergatik, atentzioa ditut ozta historia honek. Eta hasieran zan, peripesia guzti horiegatik. Esatezu, ere Soinka, ze interesantia rodatzeko, espioitza, gerra, dago elementu pioa, trompeta, bestia, hori dana hor dago. Baina bene-benetan azkenian uste dut erakartze sozala zala hori, ez? Nola jaso duten erentzia hori edo hain importantea zan da, hain beste balore eukidau nik konturatu gabe segurazki, nire bizitzan, nik uste dut zinegile egin naizela horregatik dala ere. Nik baserritarra naiz, eta baserritar nik ez dakit zenbat liburu zaren nire etxean. Nire etxeko zalan zaren liburuak, baina apunta pala. Eta ezian nire aitona eta mona ikasi zutelako edo gurasoa nire aita baserritarra eta zerrajenan lan itezun, da ama tratuan, saltzen. Baina, ziren euskarazko liburuak. Nire izebak, venga, ateatze zan guztia erositxe zeban, dana, eta nik uste dut hortik hasi nitzala irakurtzen, ipuiak, eta gero idazten, eta hori dana konturatu nintzen, hortik zetorrela, ez? Eta zen Karmele da hemen pieza zentrala, eta hasi behar naiz, gauza askori uko egiten. Orduan izan da, nik uste neban, adaptazio bat egitea, igual erresagoa zala, SLS-etik historia bat sortzea baino, baina konturatu nintzen ez dela horrela, ez? Eta izan da kriston ikasketa alde horretatik, ez? De repente, hainbeste gauzari uko egin diot, pelikula hau egiterakoan, baina naiz egiten nire pelikula, eta jazta, ez? Eta hori da, nik daukaten gauza bakar esaten, nik hartu ditut erabakiak, askotan nire buruaren kontra, baina nik kontatu dut, kontatu behar nun historia hola kontatu dutelako, ez? Rodatzeko estilo bezala erabilik duen hori, ez? Ez ikustea gauzak oso esplizitoki, beti kanpoan, edo tibro bat entzun eta derrepente badakizu ze gertatu da, baina... Eta hori izan zen, hortik, ez? Kentzen, eta estilo bezala musikarekin ere berdina gertatu zen. Musika, karo, musika dakagu kriston musika pila, diegetikoa, ez? Pelikula barnean dagoen musika hori, Txomin eta Karmele partu hartu zutelako, ere Soinkan, folklore hori hor dagolako, gero Txominek jasa jote zabalako, eta gero saltza ere, ez? Hor dago musika guzti hori, baina konturatzen bazat ere, pelikulan ez dago koltsoi bat laguntzen personajien akzioi, ez? Izan da pelikula bat egin duguna, zainduaz asko, igual bai txintxuan gure produktoran beti esan dugu, egingo dugula igual ezain beste gauza, baina egiten duguna zaindu itzen dugu, ez? Eta hori, izan da prozesu bat oso politxa, ez? Batez be usten dut, egin dugun gauzarik importanteena dela ja gidoia, hander retortzan nian, eta zauztan nian, zebete kendu behar dezu, ja gidoia itxi, eta lan asko egin pelikula rodatu aurretik, ez? Preproduzioa deitzen da.